zaidezan, gauza hori kalero iraban. Euskal Herrian euskara, egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Gure harima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Hezkuntza gabe saidazuen nola irtengo naizen plazara. Gure harima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Argixa eman behar ditzagu, eutsi egin behar diogu danon artean euskeriari, eta horretarako badakizue, ez da egun bateko kontua, urte osoko kontua da. Urteko 365 egunetan ere bali behar dugu gure hizkuntza, gure euskera. Euskal Herri euskalduna, txabazteko eguna, azientzia ere aurretik behar duguna. Ezaldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer Euskal Herri litzake bere, hizkuntza ere galtzen duena. Ezaldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Hori da, aurtengo euskeraren egunerako Eibarrek hartu da bengo iburua.